Kaixo bei. Kaixo jone. Aizu, lanez lepo nabila, favoretxo bat eskatu nahiko nizun. Gaurko grabaketara joaterik bai? Ah, bai, lasai, arazori gabe, nire kontu. Bale, mi esker. Kaixo, ni Jone Amonarriz naiz eta garaiako eraikinera etorri gara, Action ekitaldian zer gertatzen den ikustera. Arizmendi Arrietaren lagunek eta lehen graduko ikaslek antolatu dute jardunaldia, eta Garaion taldearen aurkezpenarekin hasi da. Garaion da sorgingune bat, sorgin pila bat elkartu gara bertan, nahi deu gehiago elkartzia eta nahi deuna da hor gauza pila bat sortu eta aukerak eman sortzeko. Gure oinarria dira natura, sorkuntza eta ondaria. Eta ba, kultur jardueraz aparte, ba, bueno, ba, ematen dugu apur bat formazioari eta ekintzaile izan nahi duten horiei, pues animo pila bat. Eta egiten ditugu ba tailerrak gazteekin, euren artea kanporatzeko, euren sorkuntza kapasitatea ba herrietan usteko. Ekitaldiak World Coffee dinamiko batekin eman dio jarraipena. Helburua da ba azkenean gaur egun ikusten ditugun arazoak, bai, eskoperatietan bakarrik gizartean be bai, ba taldietan ba elkarbanatzea eta ideiak sortzea. Horko fixetan da gai desberdinak, ba, uste dugunak dienak arazo batzuk, ba, igual arazo potoluenak edo, eta orduan egingo gauena da ba, arazo horren inguruan ideiak sortu, ba, gero ekintzetara eramateko. Ainduzkoena da, imaginatzia bailara 2030an nola izatea nahiko ginuken, eta horren inguruan dinamika bat jarraitu, metodo bat jarraituaz, ba, bueno, apur bat erronkak eta ideak eta hola definitzen. Baina egia ideia berriak botatzen eta gutxi gora bera ba, individualismoa eta ba, askotan gure gauzak bakarri begiratzen ditugula eta hori dena ba, kentzea eta ba, beste ideia batzuk sustatzea, ez? Eta horretarako ba, enpresetan dagoen mentalitatea eta aldatu beharko zala, eta ba, zelan sartu pasioak enpresa munduan, eta zelan lan mota desberdin batzuk sustatu. Eta. Bi ekintzaile gazteren berri ere izan dute gerturatutakoek. Oinarte modu baten funtzionatu dugu, ondo gaixi modu baten funtzionatu dugu, eta ikusi da ba, gauza batzuk ez da biela funtzionatzen. Orduan aldaketa bat egon bida, eta horre sortu dugu krisi bat, eta guztan importantiena dela konturatzea krisi hori izelikela modu baten, modu zail baten onerako. Egoin da momentua, dirua sobran ez dagoen ean, gauzak zelain geixo pentsau bidala. Ekitaldiari amaiera Edurne Pasaban mendizaleak eman dio, etorkizuneko ekintzailei kontseju batzuk emanez. Edo zer gauza proposatzen duten edo zer gauza pasioakin egiten da, ez da? Nik uste gauza handiak eta bizitzan proposatzen duzuna pasioa balin badaukazu seguro lortuko dituzunak, ez da? Nik beti esaten dut bi hitzekin, ez, konpromisuarekin eta humiltasunarekin, bi hitz horiekin ba edozein erronkaren aurrean ba lortuko duela seguro.